Bueno, barkamen eskatu bier. Aurreko eurize botanen hasi da, eta kamera bestiarren, zera, amateu, indo. Hemen ikusten dugu, bueno, hau ez da. Emoten dugu zera dela. Beste borduz bat, baina hau lezinun bada, baina hau ze bai. Eta nahiko politxe. Hor beste lezinun bat, zera, emoten dugu, zera onjo dela, baina ez da. Eta horra, gorko ederrena. Bueno, eta hau da gorko emaitza. Itxura baten, emoten zegoen, zoko iziaz, gitxe ongo zala, baina tira. Hau izan da batena, eta barkatu gure ongo interruptu zagatik.